mapa dene kaukasikoa, hor agertu da mapa dene kaukasikoa, hemen egon ziren, hor sartzen da dene kaukasikoan, baita paleo-siberian. Hizkuntza paleo-siberiarra, eta horkoa da Ukrainiako ekialdean egiten diren hizkuntza, Donbass, Lugansk, horiek dira paleo-siberiar. Zor, konservatu da hizkuntza paleo-siberiar. Naiz eta gero eslavoak konservatu dute hizkuntza paleo-siberiar. Importantea. Da bai kosakoak eta krimeakoak, nik horregatik interpretatzen dut zer esan nahi duen Donbass, Lugansk, euskeratik. Lautada, Meseta, Donbass, Lautada, Lugansk, Meseta, eta Kherson, eta hori mapa dene kaukasikoari buruz. Gertatu zen, Iberiera, jatorria. Nik uste dut Iberiera sortu zela hemen, Akitania. Oindela 18.000 urte. Oindela 18.000 urte zorrotzen zen. Imperaldi bat egon zen, naziazioan. Orduan gure amamek eraiki zuten silababeko hizkuntza. Silababeko. Orduan arte monosilababeko, silaba bakarrak. Neandertal orduan bizi zen jenteak hitz egiten zuen silaba bakarraz. Zu, iz. Gero, si. Gero etorri zen silababekoa. Zitu, izan, orain egiten den euskara. Silababekoa, gero aberaztu zen neolitikoan, baina silababekoa da euskara modernoa. Hoin dela 18.000 urtekoa. Euskara monosilabikoa, silabakarikoa, hoin dela 50.000 urtekoa, 150.000 urtekoa, edo 120.000 urtekoa gutxienez. 120.000 urtekoa. Lehen euskara sortu zena. Orduan, Heidelberg, zakiak, neandertal. Neandertal gizakiak, findu eben hori, zilaba bakarra, findu eben gramatikal izan arte. Euskara gramatikala sortu zen. Hau da, adibidez, zu, iz, horrela eginez. Zu da, encender fuego, iziotu da aditza eta zua komplementu. Bizitza. Da gramatikala. Gramatikala, egitura gramatikala. Orain konservatzen da egitura gramatikala euskara. Ordutik. Orduan, gertatu zen hizkuntza monosilabikotik bizilabikora, orduan Iberiera sortu zen, hori dela 18.000 urte. Orduan, gertatu zen Euskal Iberiera. Euskal Iberiera, ordutik, hori dela 18.000 urtetik honaz, zen hizkuntza bakarra. Euskal Iberiera, 10.000 urtetan zehar gutxienez. Ariketa neolitikoa duzen nekazaritza. Orduan... Momento, vale. Los que no tenéis euskera prosa, os traduciré yo un poco, ¿vale? Sigue. Euskara Iberia. Izan zen, hizkuntza bera, 10.000 urtetan zehar. Hizkuntza bera, berbera. Ez antzikoak berbera.
harik eta nomada ziren, baina orduan nekazaritza heldu zenean, bakoitza gelditu zen, leinu batzuk Akitanian gelditu ginen, arrazoak gelditu ziren leinu batzuk Akitanian. Eta besteak berantza pasen, Levante da, lehenengo, eta gero, Andaluzia, eta gero Iberia osoa. Iberia osoa, Portugal eta dara, Iberia osoa. Globalizazioak, euskararen globalizazioak. Hori sortu zen, globalizazio bi egon dira. Lehenengo da, globalizazio zorrotrenzia. Globalizazio zorrotrenzia, eta azaltzibile urte gutxi bera, ziren Kanada, Grazia Zurich goratu zuten, eta ziren Kanada eta Estatu Batuetatik Virginia, Nueva York, Abaldekure. Ziren Euskara Iberia. Horregatik Kanadan daude dene hizkuntza, mapan hartu dene hizkuntza, orain bizi eta lau hizkuntza euskaraz zen. Atabaskoa, beste hiru, asko, baina orain horaz. Hizkuntza eta Kanada. Eta zera, Virginian daude Apache, Navajo Apache. Haien arrazoa ziren euskaldun, euskaraz zen. Navajo Apache horren hori dira na, dene, Kanadakoak eta Kaukasikoak beste guzti. Hizkuntza Kaukasikoetan, daude, Antonio azaldu den moduan, leku pila baldekutan daude, hizkuntza Kaukasiko, Pakistanen, Mulchaski hizkuntza, zandutzen leku guztitu. Eta, gero, hori zen zorrotrenzeko globalizazioa. Gero beste globalizazioa hau, abaitzen da glaziarea, eta Golmetik beste globalizazioa hau. Globalizazioa hori da Europa osora. Europa osora zabaltzen da euskara Iberiera. Gogoratu, Iberiera eta euskara, Iberia eta euskara berdinak dira, harik eta nekazaritza sortu eta dialekto bihurtzen dira. Iberiera desagertu arte dela 2000 urte. Idazkera Iberiera desagertu. Pero Iberiera idazkera, neste Iberiera idazkera desagertu, Latin idazkera Latin. Jarraitu zuten berrogeita. Eta orduan gaztelera, katalana eta gaskoinera hizkuntza guztiak dira dialekto iberikoak. Ez datoz latinetik. Ez dira latinetik ez datoz dira dialekto iberikoak. Horregatik, dialekto iberikoak nik euskeratik interpretatzen dut gaztelera. Zer esan nahi duten gaztelerako berbak interpretatzen ditut euskeratik. Hori zergatik eta posible da dialekto iberikoak direla. Iberia eta euskara partekatzen dituzte 1050 erro. 1050 erro partekatzen dituzte. Horregatik eta posible Iberiera zoraino agertzen ari dira testoak, idazten zuten berun gainean, brontze gainean. Horren dira, ari dira azaleratzen.
Orain diren testu guztiak interpretatzen ditut euskeratik. Zergatik, 1050 erro praktikatzen dituzte. Euskeratik ditut. Orduan, bigarren globalizazioa Europara, Magdalena darrik ziren, eta heldu zen Europa osoa. Orduan, Europa osoan ulertzen zuten euskera. Lengua franca esaten dena. Orain, ingelesa moduan, mundu guztiak ulertzen zuen euskera, Europa. Lengua franca zen. Globalizazioa buruz. Gero, beste globalizazioa batago, Saharatik eta Saharako erro, dozena bat erro edo, oso importantia batez nik azaitzarako, hartu ebazan euskerak Sahara mediterranetik. Saharak migratu behar izan zuten Mediterraneo zora, Mediterraneatik hartu zuen euskerak, nik azaitzako behar ziren hitz importante. Ale, eli, beti dira, eli, bizilabak. Zaharan eta beste hizkuntzetan ez dago monosilabak. Hemen bai. Hori argumentu oso erabakigarria da esateko Iberiera hemen sortu zela. Iberiera sortu zen, silaba bakarra zegoen lurralde. Hori hemen esatzen bakarra. Silaba bakarra. Gero zaharrak zabaldu zirenean, foko importante bat zen, Tonio ipatu du, Tartesos, Huelva, Malaga, hori da. Horko erroak joan ziren kasiteritera, kasiteridez. Gaur egun Inglaterra, Irlanda, Eskozia. Hizkuntza da runak eta runa klase bata, horra zabaldu zena hizkuntza zaharra, Almeria, kasiteridez. Zegoen egiten zuten komerzia, merkataritza, estainoa eta hartzeko dut. Eta orduan, dago runa bat, Eskozian, orduan egon zen Irlandar bat, zuen da, Edo Miller, egon zen hori deszifratu ezitik. Hango menir baten gainean egatzen zen, letrek. Orduak, beraz egon ereko zelta eskuntzen bidez ez. Pasatu zuen bizitza osoak zelta bidez saiatzen, esan zuen, ez da, euskera. Euskera da. Esan zuen, resultó excepcionalmente fácil. Esan zuen, demasiado easy. Orduan hasi zen runa haiek interpretatzen. Eta, lehenengo jo zuen hiztegia. Zegoen ingeles hiztegia, ingeles euskera hiztegia, handik ibili zen hori interpretatzen. Hiztegietan ez dira agertzen erroak. Hiztegietan ez dira agertzen erroak. Agertzen dira erro ondorengoak. Orduan bera, egin zuen gain informazioa. Runa hori ziren hiru letra. Ta. Baina beti zegoen bat utzik. Bete behar zen utzi zegoen ta hori.
orduan menirren gainean zegoena, gara nintzen berarekin harremanetan, eta bion artean interpretatu dengoen. Hori zen, menir batena, egon badira gehiago, baina menir baten idaztetakoa. Da zen, erabiltzen zuten, Armeniatik joandako benediktinoak erabiltzen zuten hizkuntza hori, benediktino monje. Orduan, hori interpretatzean, egiten zuen, zaldi hori zen. Igurtzi zure zabela, ia orduan geratzen zuen. Igurtzi zure zabela, ia orduan geratzen zuen. Bakigu, euren zabelak igurtzen zituzten menirretan ez, horren zuen, horren benediktioen ironia hori zen. Igurtzi zure zabela, ia orduan geratzen zuen. Baina, beste sorpresa bat nintzat, Bibliako izenak dira kolektiboak. Zen kolektiboak. Adan, Eva, Abraham, eta edanak dira izen kolektiboak. Ez dira personak. Adan da kolektiboa, izonezko esateko, Eva, emakumezko esateko eta barez. Orduan, hitzoiek baskonikoak dira. Baskonikoak dira, Abraham, Eva, eta bat dira, euskaratik interpretatzen dira. Orduan da, Abraham da, Abu Aran, Abu da jatorria, euskaraz, Aba, abuelo eta gaztelania zer bai, orduan, Abu, interpretatzen da, euskaratik, Abraham, danatira, Isaias, analizatzean, Bibliako izen horiek kolektiboak euskaratik interpretatzen dira. Horrek esan nahi du, baskonikoa, heldu zela Israelera, Palestina bera otanarako. Bibliako kolektiboak, baskonikoak esaten dutean, gazte borrazte bat. Borrazatek egitea esaten dute, baskonikoa gala, hori, eskuaren testu, zer esan ditu baskonikoa. Horrela gazte bat, baskonikoa, dago polisemia bat, batzuk, ulertzen dute, nik ulertzen dut, baskonikoa euskara iberiera. Euskara eta iberiera, partekatzen dituzte minatapiko erroiek, hori izan batzuk ginitzat baskonikoa. Beste batzuentzat, eta euskaren aurreko hizkuntza bat. Pentsatzen dut horrelako baskonikoa. Horrelako hizkuntza basati bat. Ez da, euskara da hogei mila urtekoa, eta baskonikoa da hori da 18 mila urtekoa. Pentsatzen badute euskaren aurrekoa da, baskonikoa da, ez horretu gidearik. Eta beste batzuentzat, txategi eta horretzat, da ez euskara. Euskara ez dena, da baskonikoa. Eta batzuentzat, baskoniko hori desagertu da hizkuntza bat da. Desagertu da, ez euskara, desagertu da. Ez baina horrein ez da existitzen. Baina hizkuntza bat ez da desagertzen, ezin da desagertu. Itzegin usteari, itzegite ustea bai, baina ez desagertu markari utzi gabe, beti geldituko da marka bat. Naizta ezin hizkuntza ezin da desagertu markari utzi bai. Horrean, adibidez, zeltiberoa desagertu da. Zeltiberoa desagertu da ez denako existitzen. Zeltiberoa ez existitzen. Montaje bat, montaia bat
Martin Almagro eta hauek egin dutena, defendatzeko euren tesis bat, Espainiartasuna edo da Espainiartasun muturrekoa justifikatzeko plataforma kultural bat, hori da, Zeltiberoena. Horra, guk buruz ikasi dugulez, kentu behar dugu eskema batzuk. Ibero zeltaz, Zeltiberoak. Zeltiberoak ez dira existitzen bai. Zeltiberoa da, zelten eta iberoen arteko harremana. Iberizazioa, zelta eta iberoen arteko. Ezin zizen da bakarra da zelta, eta iberoa. Orduan, Zeltiberoa zer da, iberoak eta zeltak izanaren harremana. Sexual ere bai, harremana sexual. Harreman hori da deitzen zaio Zeltiberoak. Baina ez da hizkuntza aparteko bat, ez da etnia aparteko bat, ez da etnia ez hizkuntzari, Zeltiberoak. Eta eukizuten harremana. Hori ez da hizkuntza bat, harreman bat, ez da digez. Bueno, zelte buruz. Zeltek egon da glorifikazio bat, zelten gloria. Izan da, zeltak ziren arraza, egin nahi zuten arraza, arioa, garruia. Arioak, otatu zituzten arraza garbitzat, Alemania naziak eta nazi denporako Alemaniak eta gero, hori moda jarri zen, eta hemen ere, nahi zuten denak izan arioak. Danak izan nahi zuten arioak. Ze, Iberoak pentsatzen zuten Iberikoa zitorla Afrikatik. Afrikatik, Ez dara nahi zuten arioak izan. Hortik dator arioen glorifikazioa, gloria, eta zeltena, zeltek denetan. Zeltek izan ziren taldetxo batzuk, baina ez hainbeste. Orduan, zeltak, oso guerrero gana ziren, gerrari apartak. Gerraz bizi ziren, gerraz eta rapiñaz, eta rapakeria. Bizi ziren, etorri ziren zeltak. Hemendik zeltak, Gipuzkoako bailaretatik, gelditu barik pasatu ziren. Ez ziren ausartu, Euskalunak bengoak bizi ziren Montorretan, hainbat aurkikuntza egin dira horia bailaran, Montorretan bizi ziren. Orduan, zeltak, zeuskaten etorri ziren euren ganaduekin eta euren gerra gordiekin eta etorri ziren, baina ez ziren ausartu gara Montorretara igotzen da pasatu ziren, gelditu barik, hemendik pasatu ziren gelditu egin barik, harik eta Duerora hartu ziren. Duerora hartu ziren, Zaragoza parean. Duero zeharkatu zuten eta egondu ziren motorritan eta horietan. Dueroa zeharkatu eta gero egondu ziren zeltak paraje horretan. Paraje horietan, motorrita adibidez, aldatu zituzten fonetikaz izenak, zeuden izenak. Otoiara eta zegoen izena motorrita aldatu zuten, eta lehen esan dira moduan beste izen batzuk, baina sabera egin zuten. Hemen ere, zeltak hemen ere egon ziren. Gero, etorri ziren honan nik uste dut, lehenko joan ziren, motorritara eta egitera. Da, gero, zabaldu ziren,
penintzula osora, eta gero ona ere bai. Ona be, igartzen da zeltak gauzik. Adibidez, zeltak hori, bi ezagarri dituzte. Ez zuten eraiki toponimo propiorik, ez zuten eraiki denporarik. Iberoek bereganatu zituzten, absorbitu zituzten. Zelan egartzen da Ibere zeltak egon zirela, bi ezagarri dute. Bata, I hori ezagartzen dela, eta bestea da, konsonanteak trabatzen dituzte. Tar, ter, tir. Lekuan tra, tre, tri. Ter, ter. Tre, tre. Tir, tir, tri, tri. Torro, tro. Egin ezagarria da, konsonanteak trabatzen dituzte. Orduan, hemen igartzen da. Lehen, autirronia zela, horren da autribonia. Tir, tri. Autirronia, autribonia. Termoia, tremoia. Tremoia da arteako gautegizko auzo bat, tremoia. Era terrateatu haiek, zendalea haiek egon zirela, tre. Konsonanteak sekule zituzten trabatu konsonanteak euskarak. Inoiz ere ez du. Euskarak ez du inoiz trabatu konsonanteak. Orduan, ikusi ezkero, konsonante batzu trabatu eta dauzela, zelten fonetika da. Baina hori bakarrik, zeltek ez zuten eukia astirik euren toponimia propioa eraikitzeko. Hori da bakarrik, ez zuten eukia astirik ere, eta urtea behar dira toponimo bat sortzeko. Igual milaka urte behar da toponimo bat sortzeko. Orduan, haiek ez dute sortu toponimo bat ere. Orduan, zer da Zeltiberia. Hori da, Zeltiberia ez da existitzen bakar dira, harreman bat, haiek eukizutzera, zeltak Iberoek. Bueno, Martin Almagro Gorbea. Martin Almagro Gorbea, badakizue Almagrotaren saga falangista aktiboa izan zen. Almagroren aita falangista militante izan zen. Orduan, horti dator Almagro, Martin dator horti. Martinek, Martin ez da eronor, Martin da gente da hori, gente da. Espainian, gente da, bera da Real Academia Espainolako vitalizioa, bera da personaje bat. Orduan, kontuz Martinek. Ze bere teoria guztiak nazional geografikean agertu dira. Nazional geografiken mapan agertzen da garago zelta baini modura. Plus zelta gara. Nazional geografiken mapan orduan kontuz Martinek. Martin Almagro Gorbea izatez ignorante bat. Ez daki, ez bere ama hizkuntza, ez daki Iberiera, eta ez daki gutxiago daki euskera. Horre izan zezeo ignorante. Baina, gente da. Orduan, lortzen ari da, jentea konbentzitzen gur zeltara, gehiena, eta baskoiak inbaditu dituztena. Ironia zen historia. Asuntoa da eraginarok. Oso peligroso. Oso arriskutsua. Gainera, bera ausartzen da, bere argumentu bakarra da toponimia. Toponimia. Amboto, Gorbeia, Kalagoa, Nerbion, guk ezin ditugula interpretatu. Zelta direlako. Zelta direlako.
Orduan, hor, esatea, gure moto eta zeltza direla, hori gehiegi da, hori gehiegi da. Guk ezin digula interpretatu gure toponimia, berak esatea, ignorante batek. Euskaldunak lotzagarritu egin beharko dituzte, lotzagarritu. Zidatu dago esaten, guk ezin dugula interpretatua moto, gorbeiak. Orduan da, lotzatzeko moduko. Euskaldunak ezin erantzute hori da, lotzatzeko moduko. Orduan, patzik esan duen moduan egiratzen duen artikulu bat, jakin da, ideologiaren asuntoan aditua. Eratzen duen artikulu bat, horrek kontra, Martin Almagro Gorbearen teorien kontra. Ez dirate argietan. Nik ez dakate zer jakinen aurka, ez argiaren aurka, ez joan kontra. Baina dago klausula bat, sinatu behar dute denak, subentzioak hartzeko. Klausula horretik lau urterako kontratu bidez, ezin dutela esan bertzio ofizialetik kanpo dagoena. Ezin dute esan bertzio ofizialetik kanpo dagoena, nahi badute subentzioa hartu. Grave. Eta, zertiberora esaten, zertiberora asistitu. Zertak, bakizue, zergaitik glorifikatu zituzten. Eta, zergaitik teoria hori zabaltzen den nazioarteko medio importanteagatik. Dute globalizazio gehiago zirela, deniez bere asuntua, Alberia kaseteriz dekarteko hori, eta, hemen, Iberia jatorria zuten, bakarrik hemen izataitikela, bakarrik. Badauz historialari batzuk, Iberiera etorrezela Mauritaniatik, horregatik ditzen die, Ibero-Mauritanoak. Horren asuntuan, zer egin, idatzi zuen Ivan Illich, Leninek, galdetzen dien, zer egin Ivan Illich. Bera esaten du, tola. Illich, beti izaten duzu duzabera, tola, baina zena da automatu. Lehenik espabilatu. Lehenik espabilatu behar. Da, espabilatzea da, leheneko Google espabilatu, gure eskema horiek zerta ibero horiek kendu. Google espabilatu eta gure ingurukoak espabilatu. Gure ingurukoak espabilatzea oso zaila da, eskema batzu sartuta dauzkate, UPV, Universidad Pública Vasca, ETBek zabaltzen du Almagro eta mezua, gu gaude kolonizatuta, erabat, kolonizatuta. Txalena ez da Madriletik edo eta kanpotik kolonizatuta, gaude barretik kolonizatuta. Geure edabide ez dutik kolonizatuta, gaude dira problema nagusia beritzen. Arriskutsunak barrekoak dira, barruko. Eta horrean, zer egin, Ivan Illich, ebeharruna da, mezua transmititu. Gudakiguna, aterbe gazteri transmititu. New generazioa. Eta, oso zaila, new generazioa pantailatuta dago, azteko. Pantaila barruan.
jaio da, pantalla barruan bizi da. Orduan, ez da problema daukagu. Orduan, problema hori eta luzera doa eta oso zaila da eta kulturgintza. Kulturgintza. Kulturgintza izan daiteke modu bitara bintzat. Bakarreta horren herri batzarrak bultzatzea, herri batzar horren bidez intentatu daiteke jentea biltzea, gaia gazteak ere biltzen direla. Eta beste modua da, planteatzen duguna, eta proposatzea programa bat eta eskaintzea herrietan bizi eta osain duen guztietan. Elkarteak eskatzen duen guztiari, magisteriak, magisteritzak, eskatzen duen guztiari eskaintzea programa bat. Programa hori izateke izango bakarra, hildo bakarrako izango izateke hizkuntzaren hildoa, antropologiaren hildoa, feminismo iraultzailearen hildoa, hildo horiekin programa bat. Atera, hizkuntza bat, eskaintza bat luzatu, eta hori onartzen duten herri guztietan, udakiguna eta betitu jenteari. Nik uste dut dala esan dut.